Ia zintzenean baino gaur egun harrikasotzaile mundua hobeto ala txarrago? Gipuzkoan asko jabe, Gipuzkoan asko dabe. Bizkaitzen konparaz nio ez lehen gehiago asko, Bizkaitzen. Asko gehiago. Jo, lehen puegot honek bazua eta lehen zantuten horrek arrate, txertudi, oikinean nahi jorro daso horretxa horretan kendute be, o fano eta horretan kendute be, joder, lehen genti jagoan Bizkaitzen. Merta maila bezan, gaiaztegi goiketxe ni... Oina, keba, ez dago ez Bizkaitzen ez dago, vamos. Zero. Orduan, etorkizun baltza? Gora berak. Igul biharra da beut azaltzeak eta aizkoa inoguzean bentzako atutxa urten dut, inoguzean bentzatzen Bizkaitzen ino urte dizenik eta beut urten dut, baina horre die, kasualak, puntu kasualak. Ze Bizkaitzen hori gundegun zein dauen Euskal Herri maili emolekenik. Eskolan, ez da, ez nire lejos. Ibili besta, inola. Bila haize, baina ze nivel, larrea, julen, jabiek. Sartu da ontxe gota, idu arspillo gotik sartu da finalera, juritzekin. Baina, keba, ez da urretan bez, gero badabiz, larrabetzuk eta badabiz, eta... Baina, keba. Horre, ja, ez tozak, gaztea, horre... Hori gainera, gota martik hori igual. Boixo, horretik. Ez da ikusten nik hemen, keba, Bizkaitzen. Keba.